Naiz irratian, bigarren kafea. Egunak daramatzagu Estatu Batuetan gertatzen ari denari begira. Eta badirudi oraindik ere hala jarraituko dugula. Biden, Trump, nor izango ote da azkenean Estatu Batuetako presidente berria. Gaurko egunean 1940an Franklin Delano Roosevelt hirugarren aldiz presidente izendatu zuten. 1978an Richard Nixon errepublikarra presidente hautatu zuten, bozken 43,4%. Eta azkenik, gaurko egunean 1986an Bill Clinton presidente berrautatu zuten. Eta entzuten dugun hau Clinton beraz zen, etxe zurien jotzen beraz, egun urdinagoa da, gaurkoa demokratagoa esango dugu. Bai, baina 2000 urteko hauteskundeen mamua hor dago. George Bush errepublikanoa presidente hautatu zuten Al Gore demokrataren aurrean, baina nastearen eta lardazkariaren simbolo bihurtu ziren hauteskunde horiek. Biden eta Trumpen artean milaka boto daude, baina Bush eta Goreren arteko lehia Floridako estatuko 100 botoren eskuetan zegoen. Goizaldeko ordubiak aldera, Fox Newsek Floridan Bushek irabazi zuela esan zuen. Gorek Bush deitu eta zoriondu egin zuen. Handik 45 minutura Gor porrotitzaldi ematera zijoala dena aldatu zen. Floridakoa etzegoen argi. Bushen abantaila asko murriztu zen. Goizeko 4 aldera, telebista kate guztiak atzera egiten hasi ziren. Informazio okerra eman zutela onartuz. Estatu Batuarrak presidente gabe esnatu ziren. Segituan ohartu ziren gauza raroak gertatzen ari zirela botoekin. Zenbaketa automatikoaren arabera, Bushek 300 boto gehiago zituen Floridan. Gorek salaketa jarri zuen eta Floridako botoak berriro zenbatzea eskatu zuen. Eta eskuz hasi ziren dena zenbatzen. Bushek bere aldetik beste salaketa bat jarri zuen zenbaketak geldiarazteko. Auzitegi Gorenak Bushen alde egin zuen. Hori da Trumpek eskatu nahi duena. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at 4 o'clock in the morning and add them to the list. Gertatzen dela, albiste honak iritsi zaizkigu itsasoaren beste aldetik. Tennesseean Tom Harris demokrata hautatu dute. Lehenengo aldia da legislatzaile homosexual bat izango dutena. Oklahoman Maury Turner hautatu dute ordezkarien ganberarako. Bertako lehenengo ordezkari musulmana izango da. Eta Ohioko Hamilton konderrian ere berri onak. Bertako sheriff buru izateko lehian ziren Charmaine McGuffey emakume demokrata eta Bruce Hofbauer gizon errepublikanoa. Charmainek Brucentzako egiten zuelan, baina Brucei esan zion lesbiana zala eta Brucek kaleratu egin zuen. Orain, Charmainek irabazi ditu hauteskundeak eta sheriff guztien buru izendatu dute. Noski, Bruce Hofbaueren burure, bai. Ai, karma ze hona dan. Eta berri honak itsasoaren alde hontan ere, azkeneko 2 asteetan Poloniako emakumeak kalera irten dira gobernuaren aurka egiteko manifestazio horiek direla eta abortuan mugatzen duen lege proiektua atzeratzea erabaki dute. Baltzen egiten zeintzen, abortua legeztatu zuen lehen herrialdea. Ez? Errusia eta 1920an izan zen. Egia da gaur egun herrialde bakoitzaren arabera abortuaren legea ere ezberdina dela, baina gaur egun emakumeak berak eskatutako abortua onartzen duten 58 herrialde daude. 134an baldintzak zorrotzagoak dira eta 5 herrialdetan oraindik abortua guztiz debekatuta dago. Poloniaren kasuan behintzat herriaren ahotsa eta indarra erakutsi dute bertako biztanleek eta pozten gaitu. Kalera atera behar dugu beraz?
Bai, baina oingoz, 11 arte, Oiuri? Zio abortuaren inguruko abesti asko ere egin direla, ez? Hombre, jakina, gaiak eztabaida handia sortu izan du beti, eta aldeko eta aurkako abestiak egon badaude. Bai, eta gainera askotan, entzulek ez dakite abestiak alde edo aurkako jarrera duen. Zalantza hor geratu izan da batzuetan. Cared as much as we could. We always agreed, me and my man, we said someday we'll try the family plan. The first thing we tried was nothing at all. It was an amateur ride and everything's here fall. We charted my tides, followed my moon, but then someday... Abortuaren aldeko lehen abesti popularretako bat entzuten ari ginen. 1977an egin zuten 9 Month Blues, egi Segerrena. Beti egonda emakumea oso konprometitua gai sozialekin eta abesti honetan bereziki Britainia handiko abortuaren kontrako bi elkarte kritikatzen zituen. Eta abestia bikote baten egoeratik abiatuta kontatzen zuen. Bertsoak ere egin dira gaiaren inguruan. Maialen Lujanbiok eta Aitor Sarriegi konauko egin zuten 2002an. Ginekologaren koltsuntan dauden bi emakume dira. Sarriegi lehen ekografia egitera joan da eta Maialen berriz abortatzera. Entzun. Ikusten dedan, esatera nua, inbidia dezula, daukazu susmua, baina zuke badezu, barruan amua, bihurtuko da zure, ametxen mamua, gaurko lasaitasuna, biharko damua. Eta Maialen Lujanbiok erantzun. Ez pentsa nik ez daukat, kontra esan faltik, ezezko hautatu dut, ta jakin zergatik. Akaso bihar izan, dezaket damutik, ez eta abortatu nahi, nik neronengatik, baizik ta jaioko den txikiarengatik. Gaurko egunez jaio zen 1928an Roman Maiz Okelar Gipuzkoar herri bertsolaria Felix Ibargutxiren hitzetan bertsolaritza zaharreko azken maisu handietako bat da Okelar. Gaurko egunez 1977an Jon Maia jaio zen, baina ez bertsolaria, Gipuzkoar dantzaria. Duela gutxi geurean izan genuen. Art Garfunkel, estatuatuar musikaria eta Simon & Garfunkel bikoteko kidea ere azaroaren 5ean jaio zen. Eta Bryan Adams bai. Eta Ryan Adams. Benetan, biak. Bai. Bryan Adams 1959an jaio zen, eta Ryan Adams 1974 urten. I got my first real six-string, bought it at the 5 and dime, played it till my fingers bled, was the summer of 69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married, should've known we'd never get far. Oh, and I look back now, the summer seemed to last forever. Gaur ostegunero lez Oiana Maritorenak arte eszenikoen agenda aurkeztuko digu. Bai, eta Mikel Martinez eta Patxo Tilleria elkarrizketatuko ditugu. Eta Igor Estankonak Mikel Sotoren Suak pizten direnean poema liburuari buruz hitz egingo digu. Uste nuen zatitxo bat errezitatuko zen igula sarreran, Oiuri? Nahi bazu, Nik hemen daukaten. Hemen daukaten liburua, Irakurri. Bueno, hauxe da irakurriko eta atzeko. Ez dut esango, hau jolas modura hasi zela, gezurra delako. Ez dut esango, gainera zer zetorkigun bagenekiela, gezurra delako. Ez dut esango, zurrunbiloaren kontra egiten saiatu ginela, gezurra delako. Gainera zer zetorkigun bagenekiela uste genuen arren, zetorrenaren inkontzientzia eroikoa komarik aldatu gabe mantendu genuen. Irudiluke gure baitan kabitzen zen su guztia,
Ari ginela metatzen zetozen urte luze eta hotzetarako. Oh. Gerora sakonago, baina zurrunbiloaren aurka, oraingoan ere sos arrazakeriako kideak, bere lehendakariak Maitane Arnosok azalduko digu gaurko saioan, inferno auzoan zer gertatzen ari den, baina zoritxarrez, badira, gaurko gaua etxerik gabe igaro beharko duten hainbat, edo akaso, giza erreakziotik lortuko dugu hori ekiditea instituzioetatik, politikari epintzat, ez zutelako horretarako aukerarik izango. Eta hori esan da, bai, hasteko moduan gara, azaroak 5 ditu gaur, eta Oiana gurekin bada, osteguna da. Ongi etorri guztioi. Zuekin, gero eta hobeto ikusten dugun, Goiuri ez eita. Bai! Oiana Maritorena. Gaitxo, gatxaleon. Eta izketan harina zaizuen hau, Inigo Asensio naiz, bigarren kafeak gaur 87 du, azaroak 5 ditu, eta gu 3 gara baino laizter, gehiago ere izango gora. Jende asko izango dugu gaur bigarren kafearen sintonian bidaiatzen eta zuek hor bestaldean bazarete, primeran. Ongi etorri guztiei. Can't be careful, try to be good. Well, we cared and we cared as much as we could. Eta Pegi Segerren abesti hau hola erdibidean utzi dugu sarreran, eta nik uste gaurko saioa azteko, benetan aproposa dela. Nothing at all, because I'm amateur ride and everything's here for. We charted my times, followed my moon, but then someday came a little too soon. I got the 9 months of blues. Too much to gain or too much to lose, but he was kind of happy when he heard my news. I got the 9 months of blues. There was him and me and the baby made 3, but we made up our minds to stay that way. With little bitty things made of rubber and such, and 'cause we were friends, we decided to go Dutch. When we said I do, it was a solemn oath, so we did, and it pleased us both. Eta Pegi Segerren doinu hauekin murgildu beharko dugu gaurko saioaren lehen txampan, batez ere maite ditugun gauza horiek gurera ekarri nahi ditugulako. Eta Oiana zuk hasi beharko duzu, edo Goiuri zuk hasi nahi duzu, edo ni hasiko naiz nahi duzuena. Nahi duzu bezala. Oiana hasiko da. Oiana, Oiana hasiko da. Begira, joan den astean, Mariarekin hitz egin genuenean, horre etorri zitzaidan beste maite dut bat, eta da, nik bidaiatzen dudanean, eta orain uste dut falta botatzen ari naizela, eta gogo handia daukadala, norabait joateko, eta bidaiatzen dudanean nik normalean kuadernoetan idazten dut. Bera ez, bere kuadernotxoekin etorri zen, etortzen da Maria normalean, eta nik bidaietan idazten dut, eta gainera asko. Dana idazten dut, eta lagun batekin asko bidaiatu dut, eta berak adibidez marrazkiak eta oso politak egiten ditu, eta maite dut, bidai hori pasaun, begira, hori, bai, nik ere karriko dut, orain bat. Gustatzen zait, denbora pasa ondoren kuaderno horiek hartu,
eta irakurtzia, eta leku hartara bidaiatzea, eta ikustea, ai ama, eta hau nola pentsatzen, eta momentuko bizipenak dira, ez? Eta horiek berriz irakurtzea iruditzen zait oso polita, oso momentu polita. Bai. Eta oraintxe kuaderno baten bila noa. Zein da zure maite dut hau, Juri? Ez, ni azkena. Hala. Hala. Haritzen zeinek agintzen duen hemen. Bale, harrapatu nazuela pixkate audioa prestatzen negola, baina tira, improvisatuko dut, noa, bale, oso ondo, nire gaurko maite duta, da barre egitea. Barre egitea orokorrean, barre egitea, ez da izan daiteke pelikula bat ikusten, izan daiteke antzerkian, izan daiteke zirkoan, izan daiteke, ez dakit lagun artean, askotan humorerik inozuenarekin ere barre asko egiten dugu, nik uste dut barreak baduela norberaren egoerarekin lotura, ez? Eta barre egiteko edo negarre egiteko edo emozioak kanporatzeko batzutan behar dugu halako babesgune batean edo sentitu edo ondo sentitu, eta lagun artean babes giro hori dagoenean, dena lasai dagoenean eta tontakeriak esaten hasi eta bata bestearen atzetik barrea hola kateatzen denean, hori ikaragarri gustatzen zait. Baina bada jendea, benetan barrearen eta irriparraren eta algararen ofizioari heldu izan diona, eta esango nuke horietako batzuk gurekin askotan izaten ditugula. Gaur Mai Gorostiagak audiotxo hau bidali digu, eta arek ere egin digu, ez da git, alako za edo sortu. Kaixo, bigarren kafezaleok, Mai Gorostiaga naiz, gaur nazioarteko paiasoen egura da, beraz nire partetik musu handiena eta jantzi zudur gorriak! Ez dakit nik Maik nola egiten duen turuta hori, baina benetan ederra da. Eta gaurko egunez Miliki paiazoa jaio zen, eta horrexegatik leku askotan, esango nuke Iberiar Penintsulan, Amerika Latina guztian, eta beste tokitan paiazoaren nazioarteko eguna ospatzen dela, eta guk baditugu gurean paiazoak, beraz, Mairen mezu horrekin, nik amaitu den ere maite duta, Goiuri. Orduan nahi tokate zait? Hombre. Bai. Hombre, ez kalibratuko, Bale, bida ez. Bakit zein da nere maite duta. Eta azkena izan nahi nun arrazoi bategatik. Bida, nahi, orain Netflix, HBO, Amazon Prime eta horrelako plataformekin nahi dugun momentuan ikusi ditzazkegu pelikulak eta telesaiak. Eta nik atzo telesail bat ikusi nahi nuen, atzo estreinatzen zelako Ondarraoak telesaia, eta ezinun nik aukeratu noiz eta non ikusi. Orduan, banekin 10:00 haste zala, eta orduan minutu batzuk lehenago hasi nintzen korrika prestatzen, bueno, hemen jarriko dut, hemen eseriko naiz, ez dakitzein behar dut, hartu behar detura hemendik, dena prest, 10:00 eoteko, prest pantailaren aurrean Ondarraoak ikusteko. Eta zirrara hori maite dut. Aurreko momentutxo horiek bakiterako, pentsatzen nun behintzat, eta hala izan zen gozatzera nijoala, eta orduan aurreko momentutxo horiek, hori maite dut. Eta hori Ondarraoak ikusi nahi nuelako, eta orain Ondarraoak telesaiari buruz pixkat hitzein behar deulako. Horregatik izan nahi nun azkena. Nik gauza bakarra aurreratuko dizuet, telesaietik gauza asko gustatu ditzaizkidan, beste batzuk ez, baina gustatu zitzaizkidan gauzen artean, bada musika. Eta iruditzen zaira Aitor Etxebarriak lan ederra egin duela. Uste dut gure saioan behin hitz egin dugula Aitor Etxebarriaren Nihilism Part 1 diskoaz, edo bere lanaz. Benetan gomendatzen dizuet disko hau, Nihilism Part 1 Aitor Etxebarria, eta Elena Setinekin duen kantu hau, izango dugu atari moduan, gaur Ondarraoakien inguruan, aritzeko Little Luzon. You to
Ba, esan da bezala, ederra benetan liteltuzun hau, Aitor Etxebarriaren kantu gehiago entzungo ditugu, baina ezertan abiatu horretik gogoan izango duzu, gure saioa, aurtengo denboraldia hasi genuen aste hartan, Zurriolatik ari ginen, zinemaldia zen, eta bertan izan genuen gurekin Koldo Almandoz, eta Ondar Ahoaken zuzendariari galdetu genion zerbait, Ondar Ahoaken inguruan hori berreskuratu dugu, eta segituan murgilduko gara beraz analisi hortan. Hortik doa, poliziako bat da, noir investigazio bat, ez? Norbait desagertu da eta hura topatzera bidaltzen duten inspektore baten historia kontatzen du, ez? Hiri handi batetik, Bilbo bezalako hiri handi batetik, Bizkaiako kostaldeko herri batetara bidaltzen duten emakume inspektore baten historia, eta, 4 kapitulutan gertatzen dena, ez? Hor lan egiteko modu eta oso intenso izan da, oso egun gutxitan filmatu beharreko lan bat izan da, eta askotan hori, ez? Horrek ematen dizuan morru pixka bat, ikusten dezunean, ez? Orain parean daukadan kartela handi hau, ez? Eta pentsatzea guk gure telesel guzti egin dugula, honen kapitulo baten presupuesto erdiarekin, bai alako, esan ere... Hori galdetu behar nizun, munduran ari garela ikusten, zinematografiatik egiten diren telesaiak, zinemagintzaren erramintak eta horrekontuak iristen ari direla eta euskaraz ere eta euskeratik iritsiote den, baina noski. Hemen badaude maila asko eta batez ere, esango nuke euskal zinemagintzak urtetan erakutsi duen mailarekin eta nazioartean eta jasotako sariekin zalantza handirik ez dugula euskal industriaz eta euskal zinemagileen inguruan, hor diru pixkat jarri behar dela, eta horrek eramango gintuzkela, euskarazko nazioartean ikusten ditugun, telesai hoien mailara, ez dakit hurbiltzeko aukera izan duzun, Koldo, edo izan duzuelna sentsazioa daukazun, edo badagoen hor oraindik ez, distantzia bat. Nien ez iguala proposena hori esateko, ze, klaro, nineko egin dut, eta, gure semetxoa da, ez? Nik esango duan gauza bakarra da, lan egin dudala ohiko lantaldearekin, ez? Argazki zuzendaritzan, Alazne soinuan, aktoreen aldetik ere, kriston lan egin dute. Kriston implikazioa egonda, bai lantalde tekniko eta lantalde artistikoaren aldetik. Beren implikazio eta lan jarrerarik gabe, ezinezkoa litzateke egin duguna egitea. Claro, depende zerekin konparatzezun. Nik uste duina baino duinagoa geratuko dela eta kalitatezko zerbait dela. Gaizki dago ere. Hau kontatu zigun Koldo Almandozek eta atzo ikusi genuenaren zatitxo bat eta entzun genuenaren zatitxo bat da hau. Bada zerbait behintzat, irudietan, estetikan, erabakitako planoetan, guztiari eman nahi izan zaion giro, kolore, argazkiaren tratamenduan, benetan erakargarria dena. Eta boga-boga marinelaren kantuaren moldaketa honek ere, uste dut ez duela parekorik, aipatzen ari ginen, niri musiko oso gustuko izan zaidala, baino, Goiuri, Oiana, hemen, gainontzekoak ere gustatuko txanda. Nik esango ditut, gustatu ez zaizkidanak ere, ez pentsa. Nola abiatuko gara, nola hasiko gara. Hasteko, gustatu zaizue Ondarrauak edo ez? Bai, hola hasiko gara, ez da? Gauza honak esan inberdia beti. Bai, jakina. Nik onartu behar dut, niri berandu egin zitzaidala eta osorik ez detela ikusi, baina ikusi deten apurraren inguruan, esan nahiko nuke zerbait gero, bai. Bai, hori jende gehiago hori irakurri diot, akaso akatsetako bat edo eztabaidetako bat da, 10 erdiak ez dute den berandu xamar eta prime time lentxeago ere hasita ez dute luketen ordutegia birpentsatu beharko, baina... Bai, ni horren aldekoa izango. Nire bai. Venga, hori lehenengo kontua. Hau ere Aitor Etxebarria da,
ez da ondarra baken musika, baina ondarra baken musikaren estetikatik gertu ere badago batzutan. Beno, banik nire iritziari lehenengo aterki bat sortuko diot. Alegia, esango dudan guztia esan da ere, laburbilduko nuke guztia, gustatu zaidala batean, ospatzeko zerbait dela uste dudan batean, iruditzen zaite euskal fikzioak eta euskal irrati telebistaren fikzioak maila hortara egin behar duela bidaia, egin behar duela salto, aspaldidanik uste dut hau ikusentzunezkoan eztabaidatzen ari ginen zerbait bazela. Maila zinematografiko itzela duela Euskal Herriak, estatu mailan nazioartean gure filmeak hortzeudela, industria bat badagoela atzean eta fikzioa egiteko, hauxe besterik etzela behar ez, apostu pixkat, diru pixkat, eta horri babesa ematea. Beraz, berria ona, niretzako maila oso oneko lana, eta benetan merezi duena eta jendea ikustera gonbidatzen dudana. Hau esanik, badaude gauza batzuk akaso hainbeste zaizkidanak gustatu. Baina, nik gauza ona komentatu nahi ditut, zu sartu baino lehen Bai. zure iritzietan. Bueno, ni pixkat beldur nintzen, ez ariote ziren gehiegi poztutzen telesai hau, ze ikusi dugu, elkarrizketa asko entzun ditugu, jendeak batzuk ikusi zuten estreinuaren aurretik, eta oso ona zela esan zuten, baina nahi, bai, gustatu zitzaiten. Gustatu zitzaiten pila bat estetika, giroa, iluna, grisa, bask noir, hoi ustet oso ondo lortu dutela. Badaude plano batzuk, jogozuk gehiago dakizu hontaz, baina plano aereo batzuk oso politak, badago momentu bat hor zubi batean. Zenital hori, zubitik nola ateratzen den gaina, esango nuke ondarroko zubi hori Karatrabarrena dela, ezta? Edo zearena. Nola da beste ardo bodega bat duen Gerirena edo Karatrabarrena, nik uste Karatrabarrena dela, bai. Ondarroko hori, bueno, segituan bai ezatuko dizuet, baina bai, badago plano bat ikaragarri ondo sortutako. Hori da, plano zenitara oso ondo da ona. Murgiltzen zea, giro hortan, misterioa, zer gertatu da, zer ez da gertatu, non da Josu, junin da ez da jun, eta aipagarria benetan Nagore eta Enekoren lana, oso ondo ikusi ditut, bien arteko elkarrizketa horiek eta bai, badago hor kimika puntu bat, asko gustatu zaitena. Eta gero ikusi ditut, ez dakit, igual ni obsesionatuta nagoelako genero honekin edo benetan keinu egin nahi izan diotelako, baina Nagoreren pertsonaiak beste hainbat telesai edo filmetako detektiben, ez dakit, jarrera batzuk ikusi dizkiot. Adibidez, juten danen, zeu spoilerrik ingo, baina badago momentu bat, etxe batera sartzen da, eta txukuntzen hasten da gauzak, eta gogoratu dit, Monkek detektibak berdina egiten zuela, gero badago beste momentu baten Enekorekin dago, eta Enekoa da aurrera begira izozki bat jaten, eta orduan ni horrekin goatu nintzen koiak detektibeak baita txupatxusa kinotezala beti, orduan nahi nola, misteriozko telesaiak asko gustatzen zaizkidan, asko gustatu zitzaiten. Eta gauza gehi ere gustatu zitzaizkiten, baina naiz goatzen. Nik uste faktura teknikoa, estetika, zinematografia eruntz, aipatzen genuen hori Koldo Almandozekin duela hilabete, ez apostu hori zinematografiatik edo estetika zinematografikotik oiana gauzak egiteko da. Nik uste hori lortu dela, Euskal Fikzioak egin duela olako serie oso zinematografiko bat, bintzat ikusi dugun hortan. Bai, nik esango nuke gainera oso argi ikusten dela hori lantaldea begiratuta ere, Lantaldean zinema munduan aritzen den jende mordoa dago, bai argazki zuzendaria Javi Agirre, Koldok aipatu duen Alazne soinuan, soinu zuzendari bezala Xanti Salvador, denak zinema munduan Koldo bera ere, zinema munduan esperientzia handiko pertsona dira, eta nik uste hori lortu dutela telesaiera eramatea. Esaten ari zinetena, irudia, musika, planoen lanketa hori, nik uste oso zinematografikoa dela. Akaso filme bat izan zitekeen,
telesaia beharrean, ere hori ikusi egin beharko dugu agian 4 atalak ikusi ondoren, ez? Eta gero nik aipatu nahiko nuke Koldok esan du, audioan, entzun dugun audioan, lantaldearen implikazioa izan zela oso garrantzitsua. Aipatzen ari gara, inbertsio bat ere EITBek egin duela, produkzio hau aurrera eramateko, baina nik uste dut horretaz haratago, eta nik aste honetan Xantirekin hitz egin dut justu, eta berak esaten zian lantaldearen involukrazio hori gabe, horrelako lan bat 4 astetan ateratzea, azken batean 2 pelikula egitea bezalakoa izan delako, egin dutena, 4 atal, bakoitza ordubetekoa horrelako kalidadean 2 pelikula egitea bezala da, eta Xantik esaten zidan, jendearen implikazio gabe, hau ezin da egin, ordun ondo dago, eta implikatu behar dugu, baino baldintzak ere beste modu batera bermatu behar dira. Horrelako lanak egin alizateko, eta nik uste dut, irekitzen duela telesaien munduan, ez, bide berri bat, orain arte, segurazki ETBen ikusi ezkenuena, eta hori zoriontzekoa da, poztekoa, eta urrengo atalak ere ikustekoak izango dira. Niri atzo zalantzori suertatu zitzaidan, ez ote zen 2 orduko filme batetik, filme baten gidoitik, 4 ataletako serie bat sortu. Ze, akaso zuek serie zalegoak zarete, behintzat Goiuri badakit oso telesaile zalea dela. Nik ere batzuk ikusi ditut. Sentsazio ematen dit, gidoiaren ikuspegitik Goiuri falta zela gantxo potente hori, lehenengo atala amaitu eta bigarrengoan noiz iritsiko zalantzari gabe zauden estrategia guionistiko hori, ez? Eta nik hori behintzat nion ikusi atzoko atalari, hori esan beharra daukat. Bai, pertsonaiak aurkezteko ondo egon da, atal hau, ni hasieran enitzango atzen 4 atal bakarrik izango ziala, eta gero kontuatu nahi zenen 4 bakarrik diala, ordun esan dut, bai aurkeztu dizkiate pertsonaiak, ja giroa, ja murgildu naiz mundu honetan, baina 4 atal bakarrik balin badia, ez da asko pasa lehenengo honetan. Agian izan daiteke telebistaren eta zinemaren erritmoak desberdinak izatea eta telebistarako beste ritmo batera ohituak gaudela akaso edo ez dakit, Bai, ohitura kontua izan daiteke. Ez dut komentatu, baina beste gauza bat asko gustatu zaitena, eta igual jendea ez da gongo adosnekin, baina ez da telesail bat familia guztiarentzat, ez da adin guztientzako telesail bat, eta hoi gustatu zait. Euskal Telebistak ez du zertanin zerbait etxeko guztik ikusteko. Ondo da olako programak itea, baina beti ez da olako ekin beharrik. Eta orduan, hau da 18 urtetik gorakontzat, telesaia ikusten zuen bitartean azaltzen da hor iskinen simbolitoa, eta gustatu zait, ez itea apustu hausar bat iruditzen zait, eta hori baita gustatu zait. Iskatoz pinduta jarriko naiz, baina egia da, entre 18 urteko bekoentzate etzela, mutxukoa jartzeko logitoare hor dagoela, ETB txoritxoa hor dagoela, ez daki, eta akaso beste formato batean ere egin zezaketen. Eskope ekstremo batean, oso panoramikoa den formato batean, eta hola logo guztiak iruditik kanpotziko genituen. Horrek niri behintzate bai eman zidan atentzioa, eta bai egin zitzaidan ez eroso xamarra. Ja, pixkat ikismikiz jarrita. Eta niri behintzat bai aipatu nahi dut, badago beste gai bat kezkatu ninduna eta da hizkuntza politika. Hor uste dut badagoela zerbait begiratu beharko genukeena. Kontu zinigo, ze txalotua izan da hizkuntzaren erabilera telesailean, Twitterren? Bai, uste dut, enago ados hizkuntzaren erabilera txalotzearekin. Ez zait iruditzen distiratsua zenik. Hori esan beharra daukat. Baina, enaizein beste hizkuntzaren erabilera kritikatzera oraintxe joango, baizik eta hizkuntza politika, eta uste dut gauza ezberdinak direla. Eta Euskal Telebistako fikzioan goen kaletik hasita oso ohitura honak genituen hizkuntzari dagokionez, pentsa, horratzean Egaina, Andulertxundi, Amuriza, zenolako izenak egon ziren gidoigintzan, ez dut esaten beti hizkuntzak distire izan behar duenik, baina niretzako badaude bi gauza ez direnak onegiak atzoko lehenengo atal horretan. Bata, eta badakit hontan jende asko ez dela ados egongo, baina euskalkien edo ondarrueraren erabilera da. Batez ere, era ez naturalen egiten denean. Itziari ituño ondarruera ze hitz egiten saiatzen ikustea, edo Iñaki Beraetxe. Itziari ituño ikusi zenun? Barkatu, Sara Kozar.
Bueno, ze begi ona, igual han izkutuan zeon, edo tabernan zeon, eta... Zarakozarrekin Josu hildu. koste egin zitzaidan, eta gainera uste dut gure star sistema nahiko indartsua bat dela euskaldunontzat, eta bera etxe girortan ikustea, edo kozarro girortan ikustea, niri arraro egin zitzaidan. Baina hizkuntza politikaren ikuspegitik, eta herri eraketaren ikuspegitik, eta nazio eraketaren ikuspegitik, iruditzen zait, batua ez erabilita ere, batu ez erabilera muturrekoena egin dutela, eta iruditzen zait zoritxarrez, eta hau ez da berri honegia, baina hau, beste eztabaida izateke, euskal hiztun askok nekez ulertuko zituztela atzo gidoieko zati batzuk. Eta batez ere, iparraldeko hiru lurraldetara begira, iruditzen zait, atzo egongo zela Siberuan edo Baxenafarroan telesaia ikusi nahi, eta gaurko azpititulen zai egongo zenik. Eta noski, honek gure hizkuntzaren egoeraren eta gure herriaren nortasunaren inguruan bestelako hausnarketak ere ekarlitzake. Baina muturreko xamarra iruditu zitzaidan, eta uste dut, naiz eta, akaso euskalki eta hizkera gehiagotara ohituta gaudenok arazo gehiagirik gabe, uler dezakegun guztia, ez dela euskaldun guztien egoera. Eta hemen betiko eztabaida badago, batuan egin behar diren gauzak, euskalkiak erabilotea daitezken, baina euskal produkzio asmo handikoena, aspaldian zain izan garen euskal produkzio horrek, aukeratu du, uste dut euskaldun gehienentzat zaiena izan liteken hizkera. Eta badakit honekin eztabaidak izango dituela, eta kritikak izango dituela, baina horren nire iritzia. Eta are gehiago, eta hau bai da hizkuntza politika, eta duztu dut euskal telebistari benetan leporatzeko zerbait dela. Ez zait inondik inora zilegi iruditzen senegaldar baten hitzak euskeraz azpititulatzea, euskaldunok ulertuko ez ditugulako, baina espainolez eta telesaian badira une desente espainolez direnak, hoiek ez azpititulatzea, asumituz Euskal Herriko edonork espainola ulertu behar duela. Ze uste dut, gure herriaren ezagutzaren gabezia bat erakusten duela hori, edo bestela politikoki interes bat, eta biak ere nahiko itxusiak iruditzen zaizkit. Eta hau da nire kritika nagusiena. Horrek pena eta min pixkat egin zidan. Azken horrekin guztiz ados. Eta ben musika honekin badirudi norbait. Lasai hori. Beno, segituan beste gai korapilatxu batean murgildu behar dugu. Hemen ere uste dut denak ados izango garela, eta tira, etxeratze agindu betean, etxetik utzi dituztelako hainbat eta hainbat gizabanako, Donostian, tartean ertzaintza, udaltzaingoa eta Polizia Nazionala tartean izan dituen, eta atzetik ere badatorren mugimendu baten. Ez dakit oraintxe zein egoeratan diren, gaur gauean, 30 bat lagun bat dira, gaur gauez eta goizalden izandako operazio hortan, Donostiako infernu inguruan kalean utzi dituztenak. Badakit dagoeneko konzentrazioak badaudela, Donostiako udalaren parean okerezpa naiz, baina hemendik oso minutu gutxira izango dugu aukera, sos arrazakeriako arduradunekin hitz egin eta egoera honen inguruan argibideak aurkitzeko, eta bide batez irratia balia badezakegu 30 pertsona horien gaurko egoera edo bapateko egoera arindu, errestu edo hortan laguntzeko, hori ere baliatuko dugu. Segituan izango gara, beraz, sos arrazakeriako kideekin guztionen inguruan.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beno, aurreratu bezala Maitane Arnoso Martinez gurekin dugu, beraso Sarrazakeriako kide eta ardura monetakoa dugu, eta gainera, oso ondo ezagutzen du, oso harremanetan da, aipatzen ari garen egoera honekin, infernu inguruan, usteak izan dira, bat pertsona kale gorrian utziko lituzke, oraindik esango nuke datu hori, nabardura egin ezkero, ez dela guzti zuzena, alegia, 100 pertsona bizi direla inguru horretan eta zaurgarritasun egoera hortan daudela, baina horietatik 30 izan direla, 30 inguru datu zehatzeatzea ere uste dut ez dagoela, gaur gaueko operazio hortan, edo goizaldeko operazio hortan, hainbat polizian elkarlan horretan, kalean utzi dituzenak. Maitane Arnoso Martinez, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon, mila esker. Kaixo. Datua hasteko hori litzateke. Nik ez dakit oso ondo. Egia esan, nik uste dut ez dakigula oso ondo zenbat lagun gelditu dira kalean, edo zenbat lagunek egingo dute gaur gauean kalean lo. Atzo ja gabean batzuk, naiz eta etxeratze ordua iritsi, batzuk ahal izan zuten infernutik atera, beste batzuk gaur atera dira, eta, ziur aski hor banaketa bat egonda ere, ez? Eta ez dakigu norabideak zintzuk hartu dituzten nik. Entzundakoa den zenbakia 60koa da, orain kalean daudenak, baina, zehaztea zaila da. Zaila eta kaso gutxienekoa, ze edozein bizitzak dagoeneko kezkatuko gintuzke, eta asko badira, noski kezkagarriago. Infernuan, Donostiako antigu ingururako sarreran dagoen inguru horretan, 540 etxe bizitzako hirigintza proiektu bat onartu zen, eta hau burutzeko 100 pertsona etxetik atera nahi dituzte. Badirudi etxe bizitza pertsona batzuentzat bakarrik dela eskubide, Donostian etxe bizitza bat erosteko aukera dutenentzat alegia. Gizarten neurria ez da neurtzen gehien dutenen oparotasunaren arabera, baizik eta egoera okerrenetan daudenei erantzuten zaien moduaren arabera. Eta kasu honetan uste dut oso ari garela gaizki lan egiten, batez ere edozein egoeretan kaleratze hauek kezkagarriak liratekelako Maitane, baina bereziki une honetan etxeratzea egindu batean gauden giroan, pandemiak gogor jotzen duen giroan eta instituzioetatik ardura individuala, ardura soziala eskatzen ari zaizkigun momentutik, erabakiak justu kontrakoak dira. Gizabanako batzuen biziak ez duen besteko garrantzia eta ardurarik guzti honen inguruan. Bai, nik, hasieran irakurri dezun pixka testua, komunikatuko testua, hortikan abiatu nahiko nuke. Alde batetik, egin dezun deskribapena ez infernua Donostiko sarreran edo irteeran, ez? Dagoen auzo hori eta bertan bizi diren bizilagunak besteak beste ez ditugulako gure bizilagunak bezala hartzen, ez? Eta alde batetik Donostia edo gure hiri hau oparotasunez, ez? Jazten dugun hori, infernuak ez du gure Donostiako irudi horrekin bat egiten, eta bertan bizi diren pertsonek ez da. Kriminalizazio prozesu bat ematen dira, eta hartzen diren neurri politikoak gure gizarteko hiritar, lehen mailako hiritar batzuentzako bideratuak daude, ez? Eta bigarren mailako hiritar horiek, edo esango nuke ez hiritar hoientzako ez dira beharrezko neurriak hartzen, ez? Horregatik nik uste hori kontutan izan behar dugula, ez? Nortzuentzat eraikitzen dira eta diseinatzen dira politika ekonomikoak eta sozialak. Ez daude baliabiderik, ez dira hartu baliabiderik, eta gainera nik uste arriskua edo, arrisku egoera hau aspalditik dakigu. Martxoan izan genuen lehenengo pandemia egoera, hor agerian gelditu zen kale gorrian bizi diren pertsonen egoera larria, pandemia egoera batean, behar zuten etxe bizitza bat horrelako etxeratze agindu hori betetzeko, ez? Eta orain bigarren olatu honetan berdin edo okerrago aurkitzen gara. Momentuan larrialdirako baliabideak jarri ziren, baliabide horiek mugatuak izan ziren, eta nola aurkitzen gara gaur, askoz okerrago.
asko sokerrago. Eta bestetik, egoera honetan, pertsona hauek ezin, nik uste dut behar dela pertsona hauek biztanle, hiritar eta eskubideen jabe bezala kokatu eta haiek ere zaindu behar ditugu pandemia egoera batean. Horre, badamaitane, euren zaintzarako eta euren bizi eskubideak bermatze aldera, beste egoera zori gaitzeko kasu honetan. Bai Guardia Municipala, bai Ertzaintza, baliatzen ari dela egoera, identifikazioak egiteko, horrek sortzen dituen arazoekin, administrazio egoera kulunkakoan edo kolokakoan dauden pertsonak direla, eguneroko bizitzako kudeaketak egiteko behar dituztela euren dokumentazioak, eta dokumentazio horiek kasu askotan konfiskatu ere egin dituztela poliziak. Oraingoan ez dakigu oso ondo hori gertatu den edo ez? Gertatzen arien zerbait. Bai, claro, udaltzaingoak eta ertzaintzak ez ditu kompetentziak estranjeria mailan, horretarako Polizia Nazionala dago, eta bai hor harremanak eta bai elkarlanak daudela, badakigu. Kasu honetan uste dugu horrelakorik ez dela gertatu, baina bai, alerta hori bagenuen guk ere sosetik, ez? Hala ere nik poliziaren plangintzaren inguruan beste gauza bat aipatuko nuke ez, niretzat garrantzitsua izan dena edo, haserretu nau bereziki, eta erabilitako estrategia izan da ez. Aspalditik desalojoaren informazioa bazegoen, naiz eta haiek informazio zehatz hori ez jaso, notifikaziorik edo abisurik ez dute haiek jaso, baina, jakin bagenekien denok hori gertatuko zela, eta erabaki duten momentua hori gauzatzeko izan da une kritikoena. Une eta ordu kritikoena. Eta hori estrategia pentsatu bati erantzuten dio, ez? Euskal Herrian nik uste dut ezagutzen ditugula, estrategiak nola erabiltzen diren, eta ondorio zehatz bat eduki du, ez? Eta elkartasunaren desmobilizazioa izan da. Etzeratzen momentuan jendeak ezin du gerturatu. Ezin da ara gerturatu, akonpainamendua egin eta elkartasuna adierazi. Hala ere, jendea junda, ez? Egun osoan zehar atzo jendeak pasazun, jendearekin hor akonpainamendua egiten, eta gaur goizeko 6etan jendea bertan zegoen. Baina nik uste dut oso pentsatua izan da elkartasuna desmobilizatzeko eta pertsonen ahultasuna areagotzeko tresna bezala, ez? Eta impunitatea handiaz gauzatzeko pentsatutako tresna bat. Eta benetan hori haserretu egin dau, asko. Une honetan egoera Maitane zein da, badakit mobilizazioak izan direla, Donostiak udalari, Foru Aldundiari eskatzen zaizkiola, batetik leporatu, aipatzen ari zaren erabakien gaiztotasuna, baina batez ere soluzioak, alternatibak. Hori da gertatzu den guztionen atzean, faltan botatzen ari garen lehenengo gauza. Jende horrek gaur gaua igarotzeko lekurik ere ez duela, eta hortan ez duela inor pentsatu. Ez, eta esaten nuena, ez, aspaldiko gauza bat da, martxoan ja esan genuen, hau gertatuko zela, eta bai, zai gaude ea politikariekin hitz egiteko aukera dagoen, eta nor hartuko duen ardura, ez, udaletxeak ziur aski aldundiak ardura duela esango du, eta bestalde, aterpeen zera kompetentzia, udaletxekoa da ere, eta orduan, hor tentsioak egongo dira, baina, printzipioz gaur gauean, 60 edo 50 pertsona horiek, nun egingo dutelo, ez dakigu. Eta etorkizunera etorriko dien egoerak dira. Egoera hauek zabaldu egingo dira, ez dira txikituko. Aian, pentsatzen dugu, estrategia hauek balio digutela jendeak Euskal Herritik edo Gipuzkoatik juteko, aldentzeko. Hori ere, askotan estrategi bat izaten da, ez? Baliabideak ez ematearenak. Maitane, gertutik jarraituko dugu zuen pista, gertatzen ari dena, ez dakit balia ote dezakegun irratia gehiagorako, salatzeko gertatu den hau krudeltasunetik eta gaizotasunetik egindako zerbait dela, baina sosarrazakeriaren lanean laguntzeko aukerarik badu entzuleak, bada pertsona hoien egoera nolabait leuntzeko modurik une honetan?
Ba, ez dakit erantzun, ez? Zehazkin ikuste dut harrera sareak eta beste erakunde batzuk orain daudela kokatzen, baliabideen edo, beharren pixkat diagnostiko hori egiten, eta aian aukera dugu hori egiten denean, eta pixkat jendeak ordenatzen duenean buruan zer egin behar den, zuekin berriro kontaktuan jarri, eta aukera edo eskaera horiek zabaldu, ez? Baina ziur behar direla, beti behar dira gauzak, bai arropa, bai elikagaiak behar dira, elementu asko izaten dira behar. Harremanetan izango gara bai harrera sarearekin eta bai sos arrazakeriarekin, behar duzuenerako bigarren kafearen mikroak hemen izango dira irekita eta entzulearen laguntza bideratzeko aukerarik bagenu, are hobeto. Maitane Arnozo Martinez, sos arrazakerian dituzako lehendakariari, gure eskerrak eta animoak lan handia duzu egiten duzue, eta indarra eta energia ere beharko duzue jardun hortan mantentzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Desegin zaizkit blaitu euriz, atzo genituen sabaiak etxiz. Esango dizut noizbait berriz, ez gaituela bustiko berriz. Zure begiradari eutxiz, korrika trenez edo itxasontzez, ies egingo genuke aldiz, bertanet... Kontatu idu Olatz Salvadorrek bere kontzertuetan txikitan gurasoek kantu hau abesten ziotela, kulunka. Abestu bakarrik ez, azaltzen ziotela munduko hainbat tokitan bazirela, berak zituen privilegio eta aukerak errestasun baliabide goxotasunak ez zituzten ahorrume eta pertsonak, eta bere aita eta osabarekin, Iñaki Salvador eta Eduardo Salvadorrekin grabatu zuen kulunka kantu hau. Askotan munduaren leku urrunetara ez dago jo beharrik, gaur gaua non pasako duten hainbat pertsona badira kalean, eta kalean dira, ez zutelako etxerik, baino etxe bezala baliatu zutena, gure ordezkarik politikoek desjabetzea edo bertatik botatzea, etxetik kalera botatzea erabaki dutelako eta kosta egiten zaigu ulertzea, eta uste du zilegitasunak kentzen diola gure politikarien hitzei guri ardura politiko, sozial, individual eta bestelakoak eskatzen dizkiguten bitartean. Naiz irratian, etzaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonatik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo haserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, hasierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, hasierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Niz hau du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak, esate zion, oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zuk. Nire izena aian da. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Gure herria andere zabala da, mori jantzitako andere zabala. Bere zainetan nodola gasolinaz nasten da, bere
hogei edo hogeita bost kaputxadunek bultzatu zuten mamu kamioi zaharra udaletxerako norabidean eta beharra dina urrundu ondoren, zu eman zioten kaosaren. Aldi berean, beste horren bestek esperoan zeuden 3 autobusetarantz egin zuten, Bretxa eta Paseo Berriaren artean. Barrukoak atera eta isitu egin zituzten bidean gurutzatu ere egin behar. Ni eta talde jendetziona antidisturbioen zain geratu ginen. Eta iritsi ziren ahots artean, ia aurrez aurre, Maria Cristina hotelaren atzeko aldean kale antzeko bat egiten duen hortatik, kontrako norabidean eskerretara eta eskuinetara eginez. Lehenengoa eta bakoitzi guztiak 3., 5., 6. gure eskerretara. 2. eta pareak 4., 6. eta abar beste aldera. Dozena bat zuziria hartu nituen eta bilgoa zabaldu ala, korrika joan nintzen kamioiraino, Ebro bat zutan. Lehertuko da. Xavier Silveiraren a las 8 en el Bule, Txalaparta 2007, bere pasarte holan potenteetako bat irakurri dugu, lotzeko gaur dakargun liburuarekin, dala Mikel Sotoren zuak pizten direnean, Elkar 2020, lotura bat egitearren zelan bai. Mikel Soton berak esana da, garai gatazkatsu haren testigantza literario gutxi geratzen zaizkigula Silveiraren a las 8 en el Bule hori kenduta eta beste salbuespen batzuk salbuespen. Eta gaur ona dakargu konfesio hau, Mikel Sotoren liburu potente hau, xehetuko dugu, baina burkidearen siega auzitegian irakurtzea baino ez dago, ikusteko, garai bateko erretratua dala. Bibotil berde dira, neure herria Moduluko atrakadore txiletarrak enegarren errekonozimendu saioa egitetik etorri eta berriro patioan, auzitegian, gure kide baten txaboloan egon dela esan digu. Zeri buruz ari zen zehatz jakin gabe. Nola jakin duen eta zein kiderena zen galdetu diogunean, goiza pareta guztietan dena ukatu idatzia zuen baskoaren ziegan eman duela esan digu. Guk buruarekin baiezkoa egin diogu, euskaldun baten ziega da hori, Espainiako auzitegi nazionalean. Bibotil berde dira. Izan ere, 2 bertsio baino ez daude, hay 2 versiones, zioen Barrio Nuevo ere, ezta? Mikel Zabaltzaren birikez galdetuta eta gezurra esanez. Eta bertsio bien gurpilean ibili gara gu ere urteokaz, konturatu barik egitate bakarra dagoela. Errealitateak gure baitan egiten duen ispilu joko pertsonal hori. Idazleok beldur ginen gure belaunaldiko borroka, lorpen eta porrotak, maitasunak eta sakabanak eta kontatzeko, eta ara non, Mikel Sotok hartu duen hitza esateko. Ikusi nituen violentzia guztiak, neuk egindakoak barne. Horregatik badakit, zeintzuk izan ziren goitik bera, zeintzuk behetik gora. Eite monzondarrak eta intelektualitateak utzita idatzi du Sotok zuak pizten direnean. Hemen espaitago itziarren semerik, ez magin eskatillarik, ez alternatiba demokratikorik. Hemen errepaso bat egiten da, atzera begirako bat, kontxoen garaira, mukizu batzuk erabaki zutenean behin, herria defendatuko zutela. Baina zuretatik datoz espalak, eta gatzaren estankuetatik matxinadak. Eta liburu honek ere, ezin izan die izkin egin zantzu klasikoek. Hor daude Ernesto Cardenal, edo Omar Navarro, edo liburu bizi eta gori honi
hain kontrapuntu ederra ematen dioten Gabriel Arestiren estiloko poemak. Orain eta hemen kontatzen dudana ez da guztia egia, eta abar, eta abar. Eta Soto, prosa eginez doa zuzian, kazetaritza eginez ia, bitxa dariola ahotik, historia nafar bat, euskal historia bat asmatuz erraietatik maitasunez. Maitasun eta atrebentzia dosi handia behar baita erretorikarik gabe hitz egiteko, presiosismorik gabe adornatzeko poesia beharrezko hau. Mikel Sotoren begi beltzek agertzen duten distira inozente horrekin ikusi ditut nik ere kaleak zutan. Eta tortura saio eta espetxe guztietatik bueltan neskalagunari esaten dio irati. Eta aizpa. Eta Berrueta Mainas sendiarentzat detaile bat dauka poemetako batean. Eta sorrarazitako sufrimendua eskutatu barik egiten du poesia mendera ezin, indigena, politiko, sakon bat, euskal poeton itzulinguru guztiek eta eufemismo guztiek baino askoz gehiago balio baitu, zuak pizten direnean itzel honen lerro bakar bat. Bueno, hori da sorrarazi didana niri liburu honek, kritika batean ustu ditut sortu dizkidan sentimenduak. Mikel Sotori aitortu behar zaio dena eman dituela, ez duela ezer eskutatu, kontraesanak ere bertan datoz, denporaren joana, eta gero, bueno, gure herrian hain erabilia dan dikotomia hori, ez da, onak eta txarrak, terroristak eta demokratak eta guzti horiek apurtzera datorren liburu bat da, eta gero konexio celebrean dauzka, ez da, ze Bernardo Atxagaren Gure herria andere zabala da poema dakar liburuaren aitzin poema moduan, eta Atxagaren letra horrekin Iñaki Ismendik abesti bat zuen, lehen ondoan entzun duguna, abesti horrek eroango gaitu 70. hamarkadara, eta hango uretatik etorri dira gero 80, 2000ko hainbat lokal. Lokatzo horretan ibiltzeko beldurrik ez da Sotok, liburua gustatu zaigu, uste dut igartzen dela. Eta gusto baduzue, Gure herria andere zabala da Atxagaren poema profetiko horrekin utziko dugu apalean berriro liburua, baina berriro hartzeko eta berri irakurtzeko. Beno, Goiuriren ahotsean entzungo dugu aipaturiko zatitxo hori. Gure herria Andere Zabala da. Morez jantzitako Andere Zabala. Bere zainetan odola gasolinaz nahasten da. Bere bularrak 2 botila. 2 botil berde dira. Eta horietako egunen batean, suak pizten direnean, bere bihotza molotov koktel bat bezala, hautsi eta lehertuko da. Mikel Sotoren zuak pizten direnean, uste dut irratian baina aipatu genuela, Goiurik Iruñara egindako bidaian, diru batzuk xautu zituela, antxe liburutan eta horietako batzen, Igor Estankonak gaurko aukeratu duen hau, pentsa ze gauza ederra gertatzen diren. Bai, zen magia. Bai, han erosi nun, Katakrak liburu dendak jarri zuen postuan, han liburu azokan, entzun gabe neukan, baina han ikusi nun, eta zanon, bueno, itxuna hona dauka honek. Eta irakurri nun, eta gero beti nemilen norbaitekin komentatzeko eta atzo bat batean,
Estankonak suak pizten direnean liburuari buruz hitz egingo digu. Eta gatu nintzen, baina, zer sorpresa polita. Ba, Igor, ez zaitugu oraindik agurtu ere egin, eta agurra bikoitza egingo dugu. Ongi etorri, eta hurrengora arte. Ondo, Plazer handia izango da berriro elkarrik ustea. Zaindu, besarkada bat, aio. Agur. Bardin, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaurko egunez jaio zen Bryan Adams eta bere The Summer of 69 entzun dugu saioaren sarreran. Onartu behar dugu, uste dut oian eta biok oso Bryan Adams zaleak bagarela, baina egun berean enekien nik hori, Bryan Adams bera ere gaurko egunez jaio zenik, eta bere All You Had to Do Was Stay, 1989 izeneko albumetik, ari gara entzuten Bryan Adams. Bryan, begabe, Bryan. Goiuri maltzurkeri bat esatea zijoan, baina mikrofonoa diki gabe zeukela konturatu da, eta hortxe geratu da. Ikusi zaitugu Goiuri, intentzia ikusi dugu. Osteguna da eta Oiana Maritorenarekin murgildu beharra daukagu arte estenikoen itzorduen zerrendan, gure antzokietako agendan, antzoki ez direnetako agendan, ze zorionez oraindik ere Oiana berpiztu den kulturaren jardunak jarraitzen du bizirik, ez dakigu zenbatean luzatuko den hau, baina bitartean hortxe, zutik, ez da? Gaur bertan badira gauzak ikusgai asteko Arriaga antzokian. Hori da, bai, gaur Arriagan
Horman Foster konpainiak Antigone edo ezetzaren beharra antzeztuko du. Antigona greziar garaian Sofoklosek idatzi zuen duela 2500 urte, eta esaten da historian gehien taularatu den antzezlanetako bat dela. Bertsio pila bat egin dira, baina euskarazkoak ez asko. Esaten dutenez, hau da lehendabizikoa. Nik amater bat ikusi dut, baina egia da agian hau profesionalagoa edo dela, eta hau izango da beraz euskaraz ikusiko den lehenaldia. Eta bertan, naiz eta duela hainbeste urte idatzi, zoritxarrez oraindik ere gaur egungo gaiak edo jorratzen ditu, adibidez legearen beharra edota legearen inposaketa, eta nik uste dut, humorearekin erdi komiko, erdi tragedia bezala, lan interesgarria izan daitekela, gaur, arratsaldeko 7:00 Arriagan. Eta gaur ere, Azpeitiko topaketen barnean, aurreko astean esan genuen, dagoeneko hasiak zirela, eta 20 arte uste dut ospatuko direla, 38. Euskal Antzerki topaketa da, Azpeitin ospatzen dena, eta asteburu honetarako badaude proposamen ezberdinak. Baten bat bertan bera gelditu da, adibidez ospitalerako aurre ikusia zegoena bertan bera gelditu da, baina gaur badago bat, Urruna izenekoa, helduentzat, eta larun batean Mari Deion konpainiak ikimirikiliklik eskainiko du. Haur eta helduei zuzendua. Eta gogoratzeko bai, hasiera batean programan ikuskizunak 9:30 baziren ere, orain ordutegi aldatu egin dela eta 7:30 izango direla. Eta larun bateko aukerrezpanago umei zuzendua ere badagoena arratsaldeko 5:00. Esan eta esan ari gara, kultura konsumitzaile zareten ontzat, eta uste dut gure irratsaio entzulen artean badela kultura konsumitzen duen asko, adi behar duzuela egon ordutegi aldaketekin, batzutan sarrerak inprimituta izango zenituzten aspalditik, bertan ordu bat jarriko du, bizitza azkardoa, ezkaragozetaz konturatzen, baina gerta dakizueke norabait iritsi eta emanaldia hasita edo amaituta ere, izatea etxeratze aginduak ezarri dituelako, noski, alako beharrak, ordutegiak aldatzeko beraz, adi ordutegiekin bazpada baieztatu gauzak behar bezala. Eta ikuskizunen artean, Oiana, arte eszenikoen giroan ari gara, antzerkia badugu, baina uste dantzatik ere badugula zer gozatu asteburuntan. Bai, adibidez, ostiralean bihar dantza ikuskizunak aurki ditzakegu, Burdina Elorrion, Arriola Antzokian izango da, eta aldi berean, egun hortan bertan, Biz Hitza, Aukeran dantza konpainiarena zarautzeko modelo aretoan. Lehendabizikoak mehatzari eta industriaren mundura eramango gaitu, musika, dantza, flamenkoa, hizkuntzak, denetarik nastuz, eta Aukeran dantza konpainiaren Biz Hitza ikuskizunak hizkuntza erabiliko du pixkat ardatz edo galdera ezberdinak plantatuko ditu, ea hizkuntza gorputza balitz zer gertatuko litzateken, edo nola azalduko lukeen gorputzaren adierazpenak etengabeko evoluzioan dagoen hizkuntza baten jaiotza. Nik uste dut, bitxia izan daitekela hizkuntzaren, dantzaren mundu hori. Joan den astean Pantxikak era aipatu zigun, berak euskara, dantza, nola uztartzen zituen, eta hizkuntza horre egotea polita. Gaur ere aipatu dugu lehen, ondarragoaken, kuriosoa. Eta horrez gain, asteburu honetan jiren jarraitzen du, fadoak entzuten zituen gizonak, eta Donostian izango dira Gaztestenan, larunbat eta igandean. Eta Pantxika inbatu dut, eta Pantxikak lana Elidale konpainiarena Senperen eskainiko du larunbat eta igande honetan. Horretarako ere, gonbidapena. Eta Arabara joanez, azaroaren 8 Gasteizko Arana gizarte etxean Imperfekzionismo Magiko konpainiaren oiasko muntatzailea lana eskainiko dute. Auzo eszena arteko eszeniko programa bat da, eta programa horren baitan eskainiko dute lan hau, eta programa honen helburua da profesionalek ez diren gure hiriko taldei eta artistei aukera ematea proposamen eszenikoak gizartetxetako ekitaldi aretoetan taularatzeko. Ekitaldi ezberdinak dira eta hau da euskaraz eskainiko duten bakarra. Planak ugari eta plan horietako edo arte eszenikoen protagonizetako batzuekin segituan izango gara gu bigarren kafean Mikel Martínez eta Patxo Telleriarekin
ariko gara minutu gutxi barru. Feel the beat down in your bones and smile. Oh, take your hands and dig deep into your soul. Let yourself lose control. Turn it up, so get up, can you feel it all over? No, you're never not when you get the chance. So put on your biggest I wanna see ya. I wanna see ya. I wanna see you dance now. I wanna see ya. I wanna see ya. I wanna see you dance on your favorite song and Pandemonioa. Podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Gaur pandemonioan Ibai Luke. Esak berak, konfinamenduak edo oraingo normaltasun honek. Nola daramazu? Kanpora nindoan bizitzea, kanpora Euskal Herria, baina, nire herritik kanpo, eta harrapatu zidan gurasoen etxean, orduan, psikologikoki izan da oso gogorra. Batez ere hori, zure bizitzaia danen etxetik kanpo 5 urte eraman ondoren eta zure bizia da bizi queer bat, da bizi aske bat, da bizi bat nun erlazio sexuafektiboak eta zurekiko harremana beste erabatekoa dan. De repente aurkitzezea hori, zure gurasoak dauzkate 70 urte eta 60 urte, kontatu behar diezu ni etxian takoietan ibiltzen naiz, kalera ezin ez batera edo ezin naiz festa batera juntakoietan, eta takoia jarri nahi ditut, eta etxean ibiliko naiz takoietan, ez? Gertuen eta errexen ikusten dudana iteko eta nahiko garbi daukatena, bat izango da interbentzioan nun tatuaje bidez, jende ezberdina gonbidatuko dut nire gorputzean, nire azalian, 13 tresen raia jolastea. Eta, hau izan da pixka bat pandemia egoeran, izan dit nire denbora, ez? Eta pentsatzeko, hau da, ni zer egin nau hola izatea, zergatik naizola, zergatik ditut X konportaera, kanpotikan jasotzen dituten input batzuei, edo jendeak dauzkan nirekiko harreman batzuei, eta zergatikan daukat nik horrelako erantzuna horiei, ez? Aldatu da bisibilizazioa alde batetikan. Eta bisibilizazioa ez daukagun momentutikan ez gea existitzen. Eta orduan ez gean existitzen dentikan ezin dugu harremandu. Eta hau dijoa lotuta jende queer guzti honekin, queer izaera badaukaguna, edo, behintzat, masaren eta binario honen barruan sartu ez gaituzten guztiona. Bildurraren politikan sartuko gara berriro eta ez dugu egingo ezer zuek ez dutulako nahi, ez gehalako zuen kanonetan sartzen, ez gehalako binarismo hortan sartzen, ez daukagulako lan finkorik, ez daukagulako bikote finkorik, ez daukagulako seme-alabik, ez daukagulako txakurrik, ezin dugu kalera atera. Naiz irratian zaudete eta hau pandemonioa da. Es lo que tengo, y yo no creo en Dios, es lo que tengo, no creo en Dios.
Mikel Martinez eta Patxo Telleria. Tartean teatroa. Antzerki konpainia bat eta 2 proiektu artistiko. 2001 Bilbon sortua Jokin Oregi, Patxo Telleria eta Mikel Martinez dira sortzaile eta arduradunak. Konpainiak urteak daramatza bere proiektu berezia garatzen eta sendotzen. 2 zutabe nagusitan oinarrituz, jatorrizko sorkuntza eta euskararen nagusitasuna. Tartean teatroaren barruan 2 lerro desberdin jorratzen dira. Batetik, tartean zigiluarekin doatzen antzezlanak. Pankreas, Gero, Simplicissimus, gaztelania eta euskaraz izan ohi direnak. Bestean, ez tokiru saiekoak, euskera zentzilloaren manifiestoa, lingua nabajorum, ez tokiru euskal musikaren benetako istorioa, euskaraz bakarrik eginikoak. Azken hauetan, ikuskizunen izaerari dagokio euskara hutsean egitea, hizkuntzaren baliabideak erabiltzen dituelako tresna bezala, eta ondorioz, testuak itzuli ezinak suertatzen dira inongo beste hizkuntzatara. Gurean dagoeneko Jokin Oregi izan dugu, eta gaurkoan Mikel eta Patxo elkartzea otu zaigu. Datorren astean izango duten estreinaldiaren inguruan aritzeko. Patxo Telleriak 20tik gora antzezlan sortu ditu bere ibilbidean. Azkeneko 2 urteotan, Arriaga Antzokiak berak idatzitako 5 antzezlan plazaratu ditu. Eta sona handiko autorea da, lan askotan aktore ere izateaz gain. Lingua nabajorum, Pankreas, Gero, sari ezberdinak jasotakoa da. Hala nola, euskarazko egile onenaren Max saria 2012 eta 2013 urteetan. Mikel Martinez berriz, azkeneko hamarkadetan euskal antzerkiaren aktorerik emblematikoenetako bat da, eta tartean proiektuaren 3. eta ezinbesteko hanka. Parte hartu duen lanen artean, Zergatik Jamil, Ez tokiru, Tabernari eta beste hainbeste ditugu. Sariak zer diren ere badaki Mikelek. 14. Donostia antzerki saria jaso baitzuen Patxorekin batera Lingua nabajorum lanagatik. Datorren astean, Ez ero lanean Mikelote eta Pantxo gorpuztuko dituzte Arriaga Antzokian, eta gaurkoan gurekin ditugu pantailaren bestaldean. Ongi etorri 2. kafeko hutsera, Patxo Telleria eta Mikel Martinez. Ongi etorri bioi, uste dut Patxo pantailaren bestaldean, Mikel pantailaren bestaldean dugula, eta Patxo berriz telefonoren bestaldean, baina arratsaldeon bioi, Aupa, kaixo. Bueno, gauzat esan behar ditugu, tarte honen, arte eszenikoen protagonistak gurera ekartzen ditugun tarte honi, kafe hutsa deitzen diogu, hili kafearen babesarekin egiten dugu, eta lehenengo galdera alakoxea izaten da. Kafezaleak zarete, lehenengo Mikel, gero Patxo, bai, ala ez, horixe da galdera. Erderaz esaten da, asko posten naiz edo galdera hori egin didazulako. Bai, lo justo, apurtxo bat, bazkaldu eta gero ebaki gozo bat. Badago hemen Bilbaon, badago Plaza Berrian taberna bat, izen arraro daukana, Bilbao deitzen dena, eta oso kafe hona ematen dute. Patxo, zu kafezalea zara? Bai, bueno, nik Mikelek ez bezala euskeraz erantzongo dut, asko posten ez galdera hori egiten txezla. Bezala esan duzu eta euskeraz esan duzu. Ba, egia da. JK. Hori baino gehiago gurean zeratik aldera. Bueno, gure saioak 2. kafe izena du, nik ere egiten dut. 2. kafetik aratagokoa, hili babesle dugu, bai, eta kafea nahiko, kafe zentriko xamarrak gara, naiz eta oianak eta goiurik, nire lankidek ez duten kafea gehiagi gustuko. Ja, bai, nik asko, bai. Eskerrak. Horrein dakidan ez propaganda egiten, ez garela egiten, bai, kafe zalea naiz. Bueno, bikote, arratsaldeon. Eta eskerrik asko gurekin gaurkan izateatik, lehenik eta behin. Datorren astean badirudi oraingoz, denak aurrera egingo duela, ezta? Estreinatuko duzue Ez tokero. Konta iguzue pixka bat zer den bertara joaten den ikusleak topatuko duena.
Nik uste dute Patxok erantzun behar duela, lehenik eta behin, berak daukalako errua gehiago nik baino. Bueno, ez dakit zer esan, antzelanari buruz hitz egitea, beti honena da konbidatzea jentea joateko, baina, bueno, erruzgoio bat da, bidai zoro bat Euskal Herrian zehar, eta, bueno, herri eta kulturgune eta kultur agerraldi desberdinen aurrean aurkitzen gara, Sorobi, Mikelot eta Pantxo, eta, bueno, bidai eta herri bakoitzean abentura zoro bat eukiten dugu, ez? Azken finean, hori kontatzen dugu, gutxi gora bera. Esan dute berak daukala errua, testua, zakiak ingo zuen edo, gehiena, bueno, berarena delako. Eta bai, bueno, ezagutzen baduzue, bueno, ez dokiru formato honetako lanak edo, Euskal Esentzia de Manifestua, Euskal Zetamol, Inbana Bajorun, eta ez dokiru bera musikala, eta horrela, pues bueno, horrelakoren bat edo batzuk ikusi dituenak, jakingo du, pues zelako humore mota erabiltzen duen Patxok, eta honetan, bueno, estilo horretakoa da, eta humore mota horretakoa, humore oso ironikoa eta horrela, ez? Eta kasu honetan beti, gaia da beti askotan euskera protagonismo handia dauka, ez bakarrik euskaraz egiten dugulako, baizik eta euskararekin nahikotxo jolasten dugulako. Eta, bueno, gaia da batez, gu geu, zen nahi dut Euskal Herria, eta euskal kultura, eta ezagutzen duguna, ezta? Eta kasu honetan, agian, apur bat autofikzioagoa da, gutaz hitz egiten dugula, eta gutaz hitz egiten dugula ez gure bizitza personala, baizik, eta, bueno, teatrero moduan eta horrela, zer gertatu zaigun, edo ze asmo daukagun, eta horrela horrekin ironizatu egiten dugu pila bat, ez? Baina, ahaztu gabe, beste guztiok hau da zuok, eta Euskal Herriko mundu guztiak, eta horrekin ironizatzen dugu nahikotxo, eta, bueno, barre egiten dugu, batzuei iruditu zaio apur bat irrespetu osoa garela, baina, bueno, ez da hori kontua, da apur bat geure buruaz hitz egitea, ez? Beraz, antzezlan honekin ere bidaiatuko dugu. Ni gogoratzen dut ez dokirurekin nola bidaiatu nuen euskal musikaren historian batetik bestera lotura horiek. Nik oso ondo pasa nuen eta oso ondo pasatu hoi dut zuekin. Eta jakin nahi nuke nolakoa izaten den zuen lan prozesua. Esan duzu, Mikel, askotan edo gehienetan Patxok idazten du gidoia, baina gero zuen arteko lan hori egokitzapenak egoten dira entzaiuetan, nola izaten da prozesu hori? Bueno, nik idazten dut, baina argi dago nik ez dut dala idazten burbuja batean. Konpainia bat gara eta talde bat gara, eta nik gainera bikoterako idazten dut, Mikel eta niretzako idazten dut, eta askotan ni jartzen naiz, Mikelen testuak idazten dudanean Mikelen buruan sartzen naiz, eta gero nire buruan sartzen naiz, eta gero entzaioetan Mikel biziduna, hau da, paperetik kanpo dagoen horrek, baita ere bere bizia ematen dio bere testuari eta dudarik gabe prozesuan zehar aberazten doa eta sendotzen doa, ez? Hau da, testua ez da inoiz bukatzen, esaterari joan estrenaldi egunera arte eta gehiago zango duke, estrena eta gero ere testua eta libretoa, beti normalean detaile txikiak dira, ez ezin duzu aldatu testua goiti bera zensaioetan eta ez estrenaldi eta gero, baina bai, aberaztu eta ikutuak eman eta bueno,
beti dago bizirik testua, esan dut. Eta batez ere, gure kasuan, hor gaudelako, eta ni hor nagoelako, entzaiotan. Bai, nik esango nuke bio konpartitzen dugula nahikotxo, bueno, umore mota honen gustoa, konpartitzen dugula, ulertzen dugula, gustatzen zaigula, gero, bueno, ziztakit, bizitzari buruz, edo Euskal Herriari buruz, edo Euskarari buruz, edo horrelako gauzei buruz dauzkagun iritziak ez denak, baina, bueno, batzutan koizitu egiten dugula. Eta, bueno, Patxok dauka hori guzti hori folioetan jartzeko genialidadea, nik ez daukadana, baina gero folio horiek ekarrita eta lanean hasten garenean, bueno, nik uste dute bikote ona egiten dugula eta gauza aurrera doala, beraztu egiten dela, eta Patxok izan duan moduan, prozeso luze batean, batzutan estrenatu eta gero ere bai. Eta hor zuzendaritzan Jokin aritu da, Jokin aritu izan da ere zuekin, beste hainbatetan, eta berak mezutxo bat utzi digu zuentzat. Baina. Tira, Mikel eta Patxo hor daudela baliatu nahiko nuke gauza bat esateko. Eta hau da, erabat kasposoak eta previsibleak direla. Errepikatzen dutela gauza bera. Eta zentu horretan, erabat previsibleak dira. Esaterako, lehenengo ikuskizunarekin barregin arazi ziguten. Bigarrenarekin barregin arazi ziguten. Hirugarrenarekin ere bai, laugarrenarekin beste hainbeste, eta orain, pandemia triste baten erdian, barrekin arazteaz gain, algara sortuko dute, barre algara sortuko dute. Horregatik, nik salatu nahi dut, erabat previsible dira. Gizu klasikoa gara, klasikoa. Bai, kabroia lakoa. Bai, egia esan, bueno, egia esan, ez dakit, hori da Patxoren meritu bat, formula berdinarekin, formula oso, en fin, berdina, hau da, gubiok, more mota konkretu bat, eta horrela, bueno, Patxokiakin izan du oso obra ezberdinak egiten, eta beti ere publikoa, bueno, sorprenditzen. Osea, publikoa aki gutxi gora bera, zer ikustera doan, baina nik uste dut montaje bakoitzean, bueno, sorprenditu dugula. Eta, bueno, bai, merito bat, batez ere Patxorena. Bueno, jokinek aipatu duen hori previsiblea garela, hori guk salatzen dugu buruaz, esan dugu antzeslanean... Antzeslanean erabiltzen dugu testu hori. Eta bai, eta guk esaten dugu kasposoa garela, eta previsibleak eta topikoak, eta esan dut, zita bat izan dela, jendeak ez daki horrendik, ez duzu horrendik altzenen ikusi, baina Jokinena zita literario bat izan da. Bai, antzerki honetan erabiltzen duguna, ez dakite horrela kontatzeagatik garinari, bordiga bi frakasatuak gara, eta baina, bueno, niri batez ere, on Mikeloteri edo, bueno, edo Mikelote edo kalera teatzen da, Santxoren laguntza eszeptikoarekin kalera irteten gara Euskal antzerkia eraberritzeko pres edo misioi sakrosantu hori daukagu, eta bueno, hori da gutxi gora bera, lanaren planteamentua, eta orduan road movie horretan edo, egiten dugu bidai bat Euskal Herrian zehar, eta, bueno, gauza batzuk gertatzen zaizkigo, edo, bueno, iritsi batzuk botatzen ditugu hortik, ez. Ez duzu emisio makala, ez? Zer? Ez duzuela misio makala aipatu duzun hori? Bai, baina, konfiatuta gaude gure indarretan, eta horrela, baina, bueno, jakina, imaginatuko duzuenez, humorearen oso en fin, oso tekla importantea da frakasoa, ez? Eta jakina gure asmoetan edo, porrota egiten dugu. Eta bueno, hoxe, frakasoa beti barregarria da. Patxori behin entzun nion bezala, lehenengo barrea izan zen Ebarena, Adani sagarra edo buru gainean jauzi zitzaionean, eta minartu zuen, frakaso eta barrea.
Bai, lotuta. Bueno, aipatu duzue Euskararen, ez erabilera bakarrik bitzik eta Euskararen inguruko gaia jorratzen dituzu, Euskararen erabilera ere modu askotan. Patxo, zuk nola egiten duzu lan guzti hori, barre librean ere ikusi zintugun, ez, bakarrizketa izugarri bat egiten, ni harrituta utzi ninduzun, nola erabiltzen duzu hizkuntza, nola jolasten duzu berarekin? Bueno, ez dakit, denbora mai gainean jarrita eta denbora bat sartuta, baliabideak eta bilatzen, ez? Ez dakit, izoberazki bakan batzuk baino horreztasun handiagoa izango dut horretako, baina nik dut, gehien batean hori egiteko baita gogoa, eta, nik dut beti denik izan dudala, joera hori, ez? Hizkuntzarekin jolasteko joera, eta, nahiko natural ateratzen zaite egia esan. Nik esango nuke, eta apur bat, keskatuta nago lore gehiegi botatzen izelako, patxori, baina ulertzen du jendea garritzea hitz joku hoiekin, eta horrela, ez? Horreagako esketx horretan, eta horrela, igarria da, eta hori bezalako esketxe batzuk dauzka patxok idatzita, eta batzutan balkarrekin egiten ditugunak, eta horrela. Hori, harrigarriak dira, baina nik harrigarriagoa eruditzen zaidu ez gauza bat oso nabarmena ez dena. Eta da, ze kapazitatea daukan, testo zailak, esan nahi dut, testo errezak ez direnak, esan nahi dut, ez dela bat ere zailatzen euskara erreza egiten du, behar duen euskara, baina hala ere, iruditzen zait, ez dakit, erreza dela edo oso errez komunikatzen dela edo oso ondo daki antzerkian aukera bakarra dagoela gauzak ondo ulertzeko, eta horrela, eta badaki oso ondo euskara egokitzen antzerkiaren eta personaien beharretara, eta horrela, eta oso euskara, iruditzen zait, oso euskara, erreza, ez dut erreza hitza erabili nahi, ez da, baina jendeak ondo hartzen duela, ondo sartzen dela, eta naturaltasunez eta horrela ulertzen dela eta jarritzen dela, eta hori ditzen zait, ez dela beti gertatzen, eta patxok lortzen. Mikel, Patxo, hemen astero egiten dugu, gonbidatu berriari aurreko asteko gonbidatuak egiten dizkio, galdera bana zuen kasuan, oianak astean zehar esango dizue, aizue, datorren ostegunean ez dakit nor dator eta ari bidali galdera bat. Baina zuei aurreko astean gure gonbidatu izan zen Pantxikatelleriak bidali digu, zuentzako galdera, eta honelaxe dio. Baina, hemen Pantxikatellerian nauzue, eta agian Patxo nire lengusuarentzat dut beraz galdera hau, eta Mikel zuretzat ere. Hemen iparraldean Euskararen urtaroa dela eta hasi gira esperimentazio bat egiten, dantza eta Euskararen artean. Eta zuek badakit aspalditik apostua egina duzuela antzerki gintza euskaraz eramaitea. Eta nola sentitzen duzue euskara? Barkaidazue, ez da egin nola egin dudan hau moztu indala. Taroa dela eta hasi gira esperimentazio bat egiten, dantza eta euskararen artean. Eta zuek badakit aspalditik apostua egina duzuela antzerki gintza euskaraz eramaitea. Eta nola sentitzen duzue euskararen erabileraren egoera antzerki gintzan gaur egun? Ara, zoin den nire galdera. Mil esker. Venga, Pantxikatelleriaren lehengusuari. Utziko diogu lehenengo. Bueno, guri askotan egiten digute galdera hori, eta gehienetan, lehenengo erantzuna da, gu garela, behar bada, eza proposenak galdera hori nezetu gain zuzen ere, basoaren barruan gaudelako, eta basoa nola dagoen ikusteko, normalian komunigarria da, basotik ateratzea eta kanpotik ikustea, ez, osea, gu barrutik ikusten dugu, eta gure sensazioa ezin du izan subjetiboa
besterik. Orduan, bueno, nire subjetibotasunetik nik esango nuke, eta sentsazioa da, azkeneko 10 urteetan 10 bat urte edo nik esango nuke, ikaragarri indartu dela euskararen produzioa, euskarazko antzeslanen kantitatea eta kalitatea, eta baita ere publikoaren erantzuna ere, nik uste dut lehenago ahate itxusia ginen, euskarazko antzeslanak, bueno, militantzia, bazidien militantzia bategatik edo ikusi bazela euskara antzerki eta zorionez gaur egun ez duzu joan behar euskarazko antzeslan bat ikustera militantziagatik joaten zara interesa daukalako eta ona delako. Nik uste dut hori denborarekin nik esango nuke hori aldatu dela hobera neurri batean. Bai, denbora pila bat daramagu eta hori guztiz nabarmena da. Patxok aipatu du 10 urte, baina lotxa ematen diolako niri ere bai, esatea badaramagula 35 urte honetan eta ikusi dugu, bueno, kiston salto hor maskaradan geundenean eta horrela, bueno, oso produzio gutxi zegoen eta publikoari ere arraro egiten zitzaion, ikuste dut, eta kostatzen zitzaion, antzerki euskeraz, guztia eta horrela, baina hori orain guzti ezberdina da, eta hoxe, kantitatean eta kalitatean asko igo gara. Bai, 10 urte esan dut, 10 urtetik ona nabaritu dudala diferentzia, Mikel. 10 urte da magula. Mikel, tartean teatroan baitan, badago teatro txikia izeneko atal bat bezalakoa, eta bertan zu aktore ibiltzen zara obra askotan. Konta egun zu pixka bat zer den teatro txiki hau? Non eskaintzen den, nolako formatua duen, edo? Bueno, hori da, ez dakit nik uste dute azken urte hauetan gero eta gehiago dagoela edo, antzerkia eskaintzeko beste formula bat, hau da, teatro txikia edo batez ere behar izan tekniko txikiak dauzkan antzerkiak eta, en fin, teoriaz, orain komentatuko dut, ez dela erreza edo errezago emateko, programatzeko, markeagoa, en fin, normalean denboran eta behar izan teknikoetan eta horrela, erreztasuna handirekin. Eta antzokietan askotan publikoa ez du joan behar zu ikustera baizik eta oraintxe irudi horietan esate bat hori da gaztetxe bat edo Larrabetzuko hori bai gaztetxea edo iaia antzokia eta horrela, baina leku esoikoetan eta ia publikoa jendea dagoen tokietan tabernetan ere egin daitekena, ezta? Hori da teatro txikia deitzen duguna, edo laburra, edo formato txikikoa, edo ez dakit izen ezberdinak, ez? Eta esan dut orain esango nuela ez dela teoriak edo pentsatuta dagoela, pentsatuta da, antzerkia emateko beste formula bat da, baina ematen du, askoz ere emanaldi gehiago, edo programazio gehiago egongo zela horretan, baina ez da inerreza. Ez da inerreza, gauzak eratuta daudelako edo, antzerki mota bat, ordu bete eta 4 ordin irauten duena, eta publikoa joaten dena, eta horrela dago prestatuta, bai lekuak, bai diruak, horretarako daude prestatuta, eta batzutan, formato txikiko emanaldi horiek ez lekuetan antolatzen direnak, leku esoikoetan antolatzen direnak, antolatzea, ez da inerreza. Baina, saiatzen gara, niri konkretoki betidanik asko gustatu zait monologoak egitea, monologoak izan daitezke formato handikoak, baina oso normala da formato txikikoak izatea, printzipioz behar izan gutxi daukate, ezta? Eta orduan, formula hori asko gustatzen zaiz, eta uste dute bai aktorei lana emateko eta bai publikoa zaletzeko, askotan publiko dagoen toki da, oso importanteak direla, ezta?
formatu ezberdinak eskaintzeaz ari zara, eta okerrez banago, konfinamentu garaien eta zuen antzezlan oso asko sarean ikusteko aukera eman duzue, nik adibidez aurrekoan antzezlan bat izan nuen, eta aforo mugatua zenez, bertaratu ezin izan zirenek, azkenean sarrera dukita streaming ikusteko aukera izan zuten. Uste duzu iritsiko garela horrelako zerbaitera, antzerkia ere streaming edo etxetik bakoitzak ikusteko garai bat egongo da? Espero dut ezetz, hori ja inventatu dago, eta hori deitzen da telebista, edo deitzen da zinea. Nahi dute, bai, a ber, nik erakutsi aldut antzeslan bat pantalla baten bidez, berdin zaite formatoa eta baina ez da antzerkia, hori da zinea edo telebista edo dena delakoa. Haiz izan ere, antzeslan bat telebistarako edo zinerako moldatzen denean, beste modu batera eskaintzen da, ez? Azken zinean antzerkia unitate bada eta planoa da, esan dute. Antzerkia pantailan asko galtzen du, derrigorrez. Orduan, garai hauetan, garai triste eta zakarra hauetan, norbaitek ezin izan badu zerbait ikusi eta, kuriositatea setzeko, ondo dago interneten begiratzea eta ikustea, baina ez da gazodera. Hori beste genero bada, hori ez da antzerkia, antzerkia da bizirik, bestea beste generoak dira. Eta hori inventatuta dagoia da, eta formato horretan eskaintzeko, nik uste dut beste sintaxis bat behar dela, eta beste eskaintzeko beste modu bat. Zineak asmatu duela, grabazioa planoetan, eta, en fin, ikusentzunezkoa, hain zuzen ere. Eta nik uste dut, nik ez nuke, gaur egun bai askotan ematen ari dira, egoera berezi eta egoera arraro honetan daudelako, baina gauzak normal joan da, antzerkia ikusteko da, eta zuzen ikusteko, eta telebista, eta zinea, eta horrelako produktuak, beste gauza bat dira, desberdina. Guk bai konfinamentuan gureak normalean hor interneten daude grabatuta eta normalean pasaitzarekin eta zabaldu genuen eta horrela. Eta principios egiten duguna da gure obra guztiak grabatu egiten ditugu, hor nahi dugulako horrela eukitzea eta horrela gordetzea. Eta behin denbora pasatzen denean, urte pare bat edo horrela eta usten dugunean eta horrela, ondo dago, hor dago interneten eta da dokumento bat, jendeak ikusi aldu, ezin izango du disfrutatu edo ikusian benetako antzerki bezala, baina hor dago, ez? Baina horrek ezin du sustituitu zuzeneko eta horrela, antzerkia zuzeneko gauza bat da eta horrela dauka zentzua. Bai, argi eta garbi. Beraz, datorren astean, zuek zuzenean ikustera joan behar dugu, ezta? Albat duzue eta Bilbo inguruan bizi bazarete. Ikusi dut, sekulako bira daukazuela aurre ikusia ea gauzatzeko aukera duzuen, ezta? Denak aurrera behar bezala jarraitzen duen. Eta Bilbon ez bada ere, aurrerago beste leku batean seguraski eukiko dugu aukera ikusteko. Bai, daukagu bira polita, hengo oso geita piku lekutan, eta oso ondo, ia gauzak ondo doazen batez ere, sufritzen ari garen kontu honekin. Hori oso importantea da, ikusiko dugu, imaginatzen dut baietz, eta bira polita daukagu, eta posi gaude egiten ari garenarekin, oitzen zaigu jendearen gustuko izango dela, eta, luzatuko dela, hola handen. Pero ezingo dugu uste dut Bilbora hurbildu, behintzat ez antzerki hori ikustea. Ez duelako inork hori elkar truke sozioekonomikotzat aintzat hartu oraindik, horrelako gauzak ere marko ditugu egunen batean, baina tira, konbentzitu gaituzu streaming ez ere antzerki ikustea ez dela ideia honegia, beraz, alden momentuan aurrez aurre ikustea izango da onena, bitartean zuen testigantzekin eta kontatu dizkiguzuenekin konformatu behar, eta noski eskerrak ematen dizkizuegu. Plazarra izan da, Mikel Martínez eta Patxo Telleria gurean izatea. Nahi duzuen arte? Eskerrik asko, kafe ona,
Urrengoan zuzenean prestatuko dugu baina egiazkoa. Ja, ba. Aio. Aio. Eta Goiuri, ez izazu txisteak egin. Niri Mrs. Robinson kantua gustatzen zait, baina ez zazu pentsa inolaz ere ene garaikoa denik. Enun horregatik inber broma, beste alde batetik inber No. Unik ez dut harrapatu. Ez da, gaiztoak zeaten. Gaurko egunez aipatu bezala jaio zen Art Garfunkel Queensen New Yorken, estatu batutan, oraindik presidenterik ez duen herrialdean, demokraziaren jaioterrian, eta Simon & Garfunkel taldearen kanturik ezagunena ez bada, ezagunenetakoa behintzat izango da. Mrs. Robinson hau, The Graduate filmetik ere hartutako kantua. God bless you, please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Sitting on a sofa on a Sunday afternoon, going to the candidates' debate. Laugh about it, shout about it when you've got to choose. Every way you look at it, you lose. Where have you gone, Joe DiMaggio? One nation turns its lonely eyes to you. Ooh, what's that you say, Mrs. Robinson? Joe to Joe has left and gone away. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Mrs. Robinson honekin azken txampan murgiltzen hasia gara, egin dut nik broma presidenterik ez dutela, baina ez dakit, Goiuri zeizak kontatu izagoken, bada presidenterik estatu batutan, no ez Goiuri? Ez, guainik ez. Eta zer dio? Baina Trumpek txiokatu du, stop the count! Hola, letra larriz, eta bum, jazta, behak nahi du zenbaketak bertan bera ustea. Guk sarreran komentatu deu, Bush eta Al Gore behaien arteko hauteskundetan berdina pasazala. Al Gorek eskatuzun zenbaketa jarraitzeko, Bushek eskatuzun zenbaketa gelditzeko. Zinek irabazizun? Bushek. Espero dut 20 urte pasata berdina ez gertatzea, ez? Baina bai, Trumpek argi dago hori nahi du. Zenbaketak bertan bera ustea. Eta oraindik Nevada bezalako estatuak hor daude, denak ezin zenbatuz eta denak zai, aber zein izango den erantzuna, baina bueno, izu. Berak nahi balin badu zenbaketa bertan ustea, zehatik izangoa. Beldurtuta dago. Beldurra? Beldurra alda. Nik uste beldurra dela, Estatu batutara begira, baina tira, beti ere esanik han gertatzen denaren showak erakartzen gaituela gehiago, benetan politikoki gertatzen gaituenak, baino izango da Biden edo Trump eta egin ezatela egin beharrekoa. Guk gaur laizter agurtu egin beharko dugu, esango, Juri, esan, zer? Ez, esan beharrun guain gala superadituak estatu batutako politikan eta hauteskunde sisteman, eta gero hemengoa ez dugula ulertzen. Askotanko, ze polita Brian Hansen antologi liburu hori. Hori zer dia, pianoko partiturako jena? Justo estatu batuetara junintzenean New Yorken, nik Erasmusa Kanadan inun, eta bitxita bat egin genuen New Yorkera, eta bertan badago Times Square inguruan usteet musika liburuak eta saltzen dituen denda bat. Eta bertara sartu, eta Brian Adamsen piano partituren liburua erosi nuen. Egia esan behar badizuet oso zailak iten zaizkit, baina mentxe daukat, altxortxo bat bezala. Bueno, Oiana, estudira bueltatzen garenean, pianoa badakizu afinatu berri dugula, txukun,
ekarri eta egingo dugu saiakera. Bai, egingo duzu, zuk. Baina bai, eramango dut. Bueno, Ipar Ameriketan jarraituko dugu, hain zuzen ere, Kanadan, Bryan Adamsen MTV Unpluggedeko Summer of 69-ren kantu honekin, agurtuko baitugu gaurko bigarren kafea. Estatu Batutara begira, baita gurean gertatzen diren gauzetara, baina bihar Azerbaijango gatazka politikoa eta Saharako kanpalekuen, Gamizdik kanpalekua suntxitu zutela 10 urte beteta ere, izango dugu ara begira jartzeko aukera. Beraz, Estatu Batuak bakarrik ez, bihar akaso presidente izango dute bertan, baina munduan nahiko gatazka badira, eta zoritxarrez, ia gatazka guztietan, badute eurek ere, euren alekua jarrita. Oiana Maritorena, datorren ostegun arte. Bai, aio, ondo izan. Aio, Goiuri, esan barno, Oiana Maritorena, datorren ostegunean, aurrez aurre ikusiko dugu elkar estudioan, lasai. Goiuri ez eiza, zutaz ez dakit gozo bera esan dezakedan. Ez, nik konfinatuta jarraitu behar dut. Baina ikusiko gea hemendik... Gutxira, eta segulako besarka emango diogu elkarri. Gainera, Goiuriren besarkadak izango dira besarkadak seguruenak. Hoi da, eta 6 segundo baino luzegok. Goiuri ez eiza, kain bat hemendik zure etxeko gelaraino. Kain bat zuei baita. Agur, entzulei biaratik aurrera, mai gorostia izango dugu gurean noski, eta esan da bezala, Azerbaijanera begira, Saharara begira, eta bidaiatu ere, egingo dugu eta leku goxoetara, edo interesgarrietara. Eta ipuinan bat jarriko jazu bihar? Bihar igual bai, bihar ipuinan bat jarriko dugu. Aizken nahi ostiraletako ipuinak asko gustatzen zaizkit. Izan ondo, bihar arte, aio! Keep calm and bigarren kafea.